Kaixo, nere supertxiki maiteak, zer moduz gaude? Zuek nahi duzuen bizitza sortzen, supersekretua martxan jartzen, espero dut, baietz. Gaurkoan, badakizute zertaz hitzingo izuedan, zein den tresna boteretsuena, zuen nahi duzuen jarrera bat aldatzeko edo gustatzen etzaizuena ikusteko eta jakiteko zer eraiki nahi duzun berria dena, bai? Aldatzeko sekretorik handiena zein den badakizu? Pentsamenduak behatzea eta burua lasaitzea eta erantzun automatikoak ikustea. Jarraitu nirekin eta ikusiko duzu. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula zure bizitza iraultzeko tresnak. Supertxiki ez galdu aukera hau. Baina nola egin esandakoa? Nola aldatu dezakegu gustoko ez duguna? Erantzuna meditazioa da. Asko daude meditazio egiteko, baina zer da funtsean? Gure garunak nola funtzionatzen duen ikustea. Hau da, gure pentsamendu, sentimendu, emozio, sinesmen, hori guztiak behatzea eta pertsona bera izateari ustea. Hau da, hasi modu ezberdinetara pentsatzen, sentitzen, egiten eta bar. Lehen urratsa zein da? Gure buruak ezagutzea. Eta nola egiten dugun? Ikusten, ezta? Ikusten eta ikasten denboratxo bat pasa behar dugu behatzen. Adibidez, natura. Ikasi nahi badugu, denboratxo bat ikusten egon beharko dugu, ezta? Behatzen. Adibidez, nik ikaslei batzutan grabatu egiten diet, beraiek konturatzeko zer aldatu nahi duten, adibidez dantza batean, kirolen batean, eta horrela erresago konturatzen gea. Berdina da zure jarrera zaharrarekin eta berria jarri nahi duzunean. Adibidez, behatu behar duzu eta konturatu ez bazea hartzen ze aldatu nahi dezun, oso zaila izango da aldaketa hori. Adibidez, haserretzen zeanean, nola haserretzen zean, zergatik eta hori guztia. Zure jarrera zahar hori eta berri hori xehetasun guztiarekin ikusi behar dezu. Ez zaizu ezer oharkabean pasatu behar. Zer aldatu nahi duzun erabaki dezakezu eta zure onena eman. Horretarako ikusi behar da zer ez zaizun gustatzen, ezta? Lehenengo pausua egin behar dezu, pixka bat distantzia hartu. Zure pertsonaje hortatik atera eta behatu pentsamendu guztiak. Bigarren pausua, zure nahia edo adierazi behar duzu. Zer dan aldatu nahi duzuna. Demagun oso erraz despistatzen zehala. Orduan, konzentrazioa landu beharko duzu. Jarrera hori indartu beharko duzu. Hasi zaitezketen nere txiki maiteak 5 minutu, 10 minutu zuen pentsamenduak egunero ikusten eta konturatzen zer dagoen hor gaizki egiten dizuna. Musika lasaia jarri, arnasketak egin, bilatu, zure teknikatxoa. Hor konturatuko zea zer esaten dizun zure buruari, zerk egiten dizun kalte. Orduan, jada hor duzu kontrolazuk behatzen dituzulako. Ados? Merezi dizu meditazioa praktikatzeak esaidazu baiet, hemen azpian. Aurrera super txikiak eta super familia handiak ere, Volumena, gorputzek eskatzen deguz, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da buelta keman, ban, akabu bako.